Ama eredugarria naiz, gidaliburuetakoa. Gidaliburuetakoa. Eguna 4 gedar, 5 agur, 6 plater, eta 7 sorbalda kolperekin iragan dezakedala sinestarazi dizuet. Pozik nagoela urdindu zaizkidan hileek, lantzean, autobusa hartu, eta hilea paindegira joateko aitzakia ematen didatelako. Baina ahaztu baduzu ere, neu hurbildu nintzen zuen lurretara, neuk ikasi nuen zuen berbakera, besarkadez eskertu nizuen harrera. Mina ematen dizuelako ez didazue galdetzen zerk mintzen nauen. Gogotik erori zaizue, banaizela zue gabe ere. Zue gabe ere, banaizela. Eta horrela isilik zaudete, alboan egotea, diodanarekin bat egitea, nahikoa dela deritzo zuelako. Eta horrela antzesten dizkidazue maitasuna, elkartasuna, adizkidetasuna, eta berba potoloegi horiek.